Hau Jon da, Donostiko Ingeniaritza Informatikako ikaslea. Zenbat mugikor erabili ditugu gure bizitzan zehar? Eta ze urte gutxi daramaten gure artean? Jonen mobilak urte bete-bete du, eta badirudi montetik joala. Abiadura hontaz asperturik, iPhone berri bat erosi du. Baina mugikor berri bakoitzeko, Kongoko koltan meategietan ehundaka pertsona daude gure mugikorretako mineral preziatua lortzen. Fungamwaka, a mine in the east of Congo. These men work so that we can make telephone calls. They're mining coltan. Izan Smart Jon, ez erosien beste mugikor. The Democratic Republic of Congo is the world's second largest supplier of this rare mineral. Jon lanean dabil, bere adimen artifizial berrian, teklatua etengabe kolpatuz. Bazkatzeko ordua iritsi da eta jantokira joateko momentua. Bazkal ostean jarraituko du Jon lanean, beraz, ordenagailua dagoen bezala uzten du. Zertarako itzali? Gero piztutzeak lan handia dakarta. Baina ordenagailu honek, 900 batio kontsumituko ditu Jon bazkaltzen dagoen bitartean. Eta bera bezala, enpresako beste 200 langileen ordenagailuak. Izan Smart Jon, itzali ordenagailua eta aurreztu 300 batio.